jasotzen dutenak. Eta gogoratu nahi ditugu 2018 urtea oraindik bukatu gabe. Era dituztenak bai emakumeak, bai umeak. Erailketak, bortxakeriak, sexu gazaketak. Matzote kontu zibilik, aurrean egongo gara beti, edozein erasorik, guk hortzak erakutsiz. Matzote kontu zibilik, aurrean egongo gara beti, edozein erasorik, guk hortzak erakutsiz. Emakumeak baturik, ez dago Google ditzerik, emakumeak baturik, goazen aurrera eskutik. Tú no determines con quién voy a hablar, porque no eres nadie para controlar. Si tú sientes celos, háztelo mirar y te enseñaré qué es la libertad, chaval. Escúchame, no te lo diré más. Si te pasas lo verás, enfrente tú nos tendrás. Matzote kontu zibilik, aurrean egongo gara beti, edozein erasorik, guk hortzak erakutsiz. Matzote kontu zibilik, aurrean egongo gara beti, edozein erasorik, guk hortzak erakutsiz. Emakumeak baturik, ez dago